segitu nasi magistriz ikasten. Zakin ere garaien edo, bueno, zakin, ba, nukero oso burue ondo asentatuta, eta, klaro, enekin ziurtzen nahi nun, eta aukeren nun bakertu nazuna, etxetikan. Eta gero baia, eldu edo, bueno, eldu goiten nahi zean garaien, ba, hori nasen zapentsatzen, benetan zen nahi dezun. Eta zakin ere burue ikusten nun gehiago, ba, gazten ingurun nora errazio batekin daola, eta gaine ikusita, nire ama eta izi badora irakasle didela, eta beti hona iz, ba, kirol eskolarra ematen edo zaki ba, gazten ingurun da azkeren ba, hori usak ustaz ditena eta ba, lanen nau baita eta zen ba, ba, nima enbara ez bestela berandu inbara zait eta zen ba, magisteritza esan ez ikasten eta bain ikusten dut bai, agondo, aukera nula. Bueno, ba, egi esan, beti danik gustoko izan dut irakasle lana eta horrek bultzatu nau ikasketa horiek burutzera eta orain praktika aldi garai honi esker ba gero eta gustoko dudala konturatzen ari naiz. Ba, txikitatik gustatu izan zait eta ba, lan politia iruditzen zaitelako ez, ba, umei laguntzea, ze horrekin ere bai asko ikasten duzu. Bai, pues, egia esan, askotan, kaso askotan bezala, ba, teoria oso politia izaten da, esatik zu, ba, haula da, edo hau lantzen da, eta egia esan, onduritzen zaitu hain Boloniak honekin, ja, bigaren gogurtetikan aurrea, ba, praktika eta bidaltzea, hola ja, segitu nik usik ez du, haber benetan, ematen dizuen, ba, teoria da dena, ba, praktikan, haber, betetzen da, negun, haber olako, ba, gauzak iten dien. Eta egia esan da, justu, jakintza ikastolan, ba, asko egia gure unbizien ingurun ikatei buruz, eta ikusten dugu, ba, metodologin da hola, teknologi berrik asko lantzen dira, zaren hemen laguaren maiako klasen. Eta bai, erlazio handi aukela, osea, ematen duguna gero praktika jartzeko garaian. Ba, eta hasiera batean pentsatzen nuen gehiago izango zala magisteritza eduki aurrekin landu behar ditugun edukiak lantzea, baina orain konturatzen ari naiz edukiei baino gehiago begiratzen diela ikasleekin eta gurasoekin nola komunikatu eta elkarrekin zari, talde lanari, lana nola bideratu eta gehiago dela hezkuntza sistema nola antolatu. Bai, bueno. Nik uste nuen ba igual umentzako gehiago umei nola irakatsi ba gehiago emango zela, ez? Adibidez, irakasle funtzioa izeneko klase bat guk egun da adibidez, handezken duen irakasle funtziotaz ezarren. Osea, nik uste nuen ba gehiago emango zela irakasleen funtzioa nola izango zen, da adibidez espektatiba hori etzan ni pentsatzen duen bezalako. Ba, bueno, ba, etorkizunako ba, bai asko lantzen dala, ba, asignatura ezberdinetan daola, eta egoera ezberdinak aztertzen diela, eta hori esaten dutena, ba, askotan teoria bai oso politiala, baino gero, osea, egunero etorkizunaren klasea ezakizu ze gauzak iku behar dituzun. Eta hor duen, hasiera baten, bai ematen dizuela bai teori bat eta ba, zaki gauzak eta nola inbarko ziren, baina gero, ne ustez, egun guztik desberdin edie eta ezin duzu inoiz jakin, ba, kasu honen aurren, hola joko barauket. Hor duen, hasiera baten, bai ematen dizuela base bat, baina gero, esperientzakin da hola, pos, benetan, ba, lanen ikasten duzula gehien bat. Hombre, unibertsitatean baino gehiago prestatzen ari naiz praktikaldi hauetan, zen azken finean unibertsitatean erakusten didatena teoria hutsa da, baina gero garrantzitsuena esperientzia eta praktika izatea aurrekin lan egiteko garaia. Bueno, segun, adibidez teknologia aldetik, bai, teknologia aldetik ba, gauza asko erakusten dizkigute, eta ba, hortan gustoan nabil, baina gero ere bai ba,
uste dut darela asignatura batzuk ba ez diela ez notela asko irakasten. Ba bueno, gehien bat bai, baina ez ez, karo, gero ez dizu esaten justu eman behar dituzun gauzak. Osa, gehiago da, ba, ematizkizuen teoria da, gehiago generalen, ba, igual ematen dituz soziologia, psikologia da, hola, pixkat gehiago ikaslek ulertzeko erreztasuna ematizue. Eta zen nolako jokabidek hartu dizketen beraiek, nola erantzun dekezu jokabide horien aurrean, eta gero, bai, berez, bai, aplikau dekela gauza batzuk, baina nola pertsona guzti baita desberdin egean, pues, baita eskuetza baloki barak ez du, eta jakin barak ez du, ze kasutan aplikau dekien bai, emandako hori, eta ze kasutan ez, orduan. Bai, nahiko aplikagarriak dira eta errazak aurrekin lantzeko, baina gero gertatzen dena da ikastetxe batera etortzerakoan bakoitzak bere sistema edo antolaketa duela, orduan zuk zure bidetikan ezin dezula eraman, baizik eta ikastolak jarraitzen duen bidea edo. Ba, adibidez, musikan, ba bai, ze egiten ditugu ariketa asko, ba klasean aplikatzeko. Teknologiarekin ere, ba, gauza asko egiten ditugu, umentzako programak erakusten dizkigute, nola ze ariketak egin dezakegun, eta bai. Ba, nire garaietan labore maian nionen, hoen dela ama urteia, pues, egia esan asko aldau dira gauza, honeako esan barrauke baita. Ba, nire garaien teknologiketa oso gutxi ikusten ziren, ba, eta bai, gehiago ematen zala igual, individuala gehiago ikusten zala. Ez ziguen bultzatzen talde lana hainbeste, eta orduan bai zerela, bai, desberdin izan, da gure arteko jarrerak eta, bueno, ba, gazte ginen umek zera azken finen, eta bueno, ba, errazuk eta bai, jolasteko garaien beste ezakit, nire eta joku desberdin izan gendun, teknologik eta hala ez zeren da ez ginen ibiltzen, bakoitza bere mundun, ba, makinita batekin edo mobilekin edo ba, gehiago baiten genuen taldeko jolasak, hor bai talen gehiago ibiltzen ginela ba, edo fugola, edo saskibaloia, edo kanikatan jolasten, edo peontzakin, edo baloko gauzak. Eta ba, gaur egun ikusten dana, honeako aldo dana, ba, bai teknologiak asko laguntzen duela eta bai kesaiatzen diela erabiltzen, eta gero errealitatea gertu gokitzeko ba, oso ondo darela. Ba, kanpoko gauzak eta ikusteko ezkizunez gertu ba, interneta da ondo erabiltzen diela. Eta gero baita klaseen lantzen dan ba, taldeka jartzen diela eta bai entzuten diela lehen antzuten ezien beste hitz batzuk, ba, bai lan kooperatiboa, lehenengo banaka, gero binaka, gero talde oso baten nola ideiak ba, erabakitzea, gero baita baitun dutela hemen osan, rol ezberdinen jarrerak hartzen dituztela, eta bai hori dutzen zait ba, oso ondo daula, osa, azkenen ba, karka gauza bada eta gero funtzen dut behar duen gaur egun bezala, osa, da taldeka hartu behar dela erabakik, eta ba, oso ondo dutzen zait baita osa, proiektuk eta lantzea, osa, gauza ezberdinek ikusten diela ba, proiektu landuz, azkenen. Eta igual ematen do, osea, aizela lantzen gauza, baina azken finen sartituzu bai matematikako edukik, inguruneko edukik, eta ez nire gara emezela igual gehiago zartik eta bain sartituta bezala, oain matematika okeu, oain euskera, oain lenguaje orduko, oain da proiektun, eta zartitu gabe beste, pos dena aizela lantzen, eta hori noi oso ondo iruditzen zait. Nabarmenen artean, aipatuko nituzke teknologia ikasleek duten teknologiaren erabilera, ze ni ikasten ari nintzen garaian informatikan bakarrik lantzen genituen ordenagailuen lanketa edo nola erabili, eta orain ikusten dut ikasgai guztietan dagoela aplikatuta.
honetaz aparte talde lana ere askoari dira bultzatzen eta nire garaian ba binaka egoten ginen eseita eta ez guain bezala launaka edo irunaka eta gainera irakasleak azaltzeaz baino gehiago ikaslei lan bat ematen die eta irakasle izaten da orientatzen diena lan hori edo laguntza bat ematen diena. Ba, alde asko ikusten dut, adibidez, ba, klase hauek ez, mugikorrak dienak, lehen ez ziren olakoak, eta oain, ba, talde lan asko bultzatzen da, lehen ez zenain beste bultzatzen, entzat asko aldatu da, irakaslearen paperare asko aldatu da. Oain, ikaslea da, ardura duena, ez irakaslea. Gehiena gustu zitena izan da gero gainean ere praktikantaren beste lagun batzuk hitz egiten pixkat enbila ematen nien txeteko garain nola ematen duen klasea eta zen nolako baliabide dauzkeun. Ba, gehi gustu zitena da asinaturak edo bueno, materia emateko ba, metodologia esan daikena. Osa, nola lantzen dien proiektu ezberdinek, bai gai baten ingurun, gai bat jartzen dela eta gero horren ingurun ba, lehenengo ematen da beraik igual zer dakiten, pues, ze daueten gero teori bat lantzen da, eta gero bukatzen azkenen ba, juten igual ba, txango bat egin ez, egon irtera bat proposatzen zaie eta horren benetan ikusten da gero errealidaden. Eta nahi hori oso ondo ikusten zaitu, osea, jutea pausoka eta azkenen ja beraiek ikustea benetan gauza nolako dien. Gehien gustoko dudana da, lehen esan dudan bezala, ikasleak direla protagonistak irakaslea baino gehiago, eta ikaslearen lanak direla lehen papera dutenak, eta ez irakasleak azaltzen duen hau da. Ikasleak esperimentatzen dutela eta beraien lanen bidez joaten direla ikasten, eta ez irakasleak ematen dituzten azalpen bidez. Ba, asko gustatzen zait, talde lanen funtzionamendu hori, ez? Adibidez, ba, infografia eta horrelako gauzak egitea, ba, iruditzen zait oso eraginkorra. Hoi, ez da erresa esatea gutxin guztiz egitea, baina enuke jakingo esatea zindan gutxina, porque berez, honea torneiz ikastea, eta lehenengo aldide da, hori egoten ez zela klase baten, barrun da ikusten gauzak, eta hor duen, generalen, osean ez da gauza txar bat dola ikusi, beti saiatzen zea, alde positiboa bilatzen. Ba, gauza hortan, esatzen zua, pues, ostras, ba, hau gole egin goi manun, pues, edo, hau gole egin zen gombe zen, ba, ondo, osak ez da, ez da gauz txarrak ez daren ustez. O, zeo zerbait igual, hobetu beharra, baina, bueno, esperientzakin lortzen dana. Ba, gutxien gustoko dudana edo txoina ezkeretan hit. Hobe, teknologien erabilera gustoko dut, baina gertatzen dena da askotan sarea ez dagoelako edo bateri ordenagailuen bateria joaten zaielako edo umeen despistean gatikan bat arazoak ematen dizkizula eta orduan klasea mozten dizkizula eta zure irakasleak ekarri prestatuta duen lanketa, así que alderdi negatiboena edo hori izango litzateke. Ba, igual ikusten dut igual talde lanean umeak ez daudela ohituta. Orduan, ba, egoten dira askotan liskar asko ez dira beraien artean ulertzen da, hori ba, zait. Usten dut gehiago gutzatu behar dela, ba, beraie koitzeko. Bueno, generalen, txamara, ondo daula gelan antolamendu dela, bai, bueno, ba, ez dakit, hobetzeko la, esateko garaien, pues, materialatik daula, ba, ondo, balea bideona eta dola dare, ba, igual, ba, esateko, hobetzeko ba igual gero hontan aukik eta ba pixkat igual jartzen dute gauzak eta ez die oso pisu asko ez daukio eta askotan ibiltzen di lurrea erortzen da hola eta bai ba aukik aldako nituen hoi gauzat eta gero baita bai igual jarriko nun
txoko bat edo gauza justeko, abez, porque bete tortzen dieta klasea eta venga, gauza lurrea, eta hola da, eski ikusten dugu gela dela oso handi eta uste metuzu gauza lurrea azkenen ba, motxila bat lurren da beste ibiltzea zapaltzen, gero hola egoten die ba, ba zakit, ba, arazok eta bera inarten kesi zapaldu dira zuhau da hola, baina irakasle bezala zuhau betuko nuke, pos zakit, ba, nero zez ondo, ondo dijo azte gauzak eta gero, ba, esperintzak inikusiko nun pixkanaka, ba, gauza zesartu betzeko dola. Bueno, nik nitue orain arte nituen helburu gehienak edo betetzen joan dira, ba, elkarlana esate baterako, irakasleak ez izatea betiko txapa, eta ikasleak ari direla protagonista bihurtzen, betetzen ari dira, baina agian faltan botatzen dut, ba, edukien aldetikan aldaketa pixka bat, zen ezakit, aldatzen ari den bakarra da, nola landu eduki horiek, orduan, ba, igual, ingurunean edo ematen dutena aldatzea edo gai berriak ematea azkenen baliagarriagoak izango direnak, ba, lanbidei begira edo praktika pixka bat gehiago. Ba, ez dakit. Adibidez, ba, mapa mentalak eta horrelako gauzak egitea ba, gai bakoitzeko nik bat egingo nuke, ez? Ze iruditzen zait horrekin asko ikasten dutela eta ba, kontzeptuak nahi gabe edo barruan gelditzen zaizkiela. Bai, pues claro, ikatei buruz hitz egiten nire garaietan olako hitzek esan dekez, bo, edo, ez zitu esik igual esituko ziren, baina ez zila entzuten ez errez. Eta bai, aurten unibertsiaren egon gehala lantzen, eta bazakit generalen igual ikastetxetan daula, oain nahi diela sartzen pixkanaka. Eta esan dekia, ba, jakit ikastolan ja nahiko aurro eta dijo aztela, mintzat mai hontan, laguarengo maian, eta bai ondo iruditzen zait, erabiltzeko garaien dela, ba, ordenadore portatik edo laukitzea, beraiek ze azkenen informazioa bilatzeko iturri bat die, eta hor dut edozen momentun bat duda bat olauki ez gero, ez da guztu itxuen beharra eskue altxo da igual irakaslei galetzeko, porque, claro, hogei ikasle dara hemen, eta irakasle bat, denen gainen egoteko bat dudak eta erantzuten ba denbora asko jungo zala. Eta hori beraiek, ba, pixka da autonomia horrekin, ba, ondoritzen ba, ordenadore hartu da, ba, hau, ostras, ba, hau bila deket eta hola ja informazio gura eskimen jarriko dola. Eta bai, ordenadore portatik eukitzea, klasen eta ondoritzen dela da gero baita, beste klase batzutan bezala, ba, igual, arbel digitala da hola, barun, ba, azkartasuna da hola, dependentzia gozak erakusteko, abez, bi gehi bi berdin da lau dela erakusten duzu behar olako teknologiaik, baina bai igual, ba, etxetan egin mazera, ba, unibertsu eta zehola, ba, klaro, ba, umeko la planetak eta ikusteko garaien edo izarraka, klaro, bai bakite hor zer undarela, baina debiez erabilita, ba, arbela digitela da klase guztien aurrean edo ordenadorea, bai darela programak, ba, errealitate hori gertugo bezala aukitzeko, eta hori nomen ikustetik ikastolan, ba, baliabide horiek, ba, ondo da bera. Bueno, nahiko ondo ari da bideratzen ikastola honetan teknologiaren erabilera aurrekin, baina, ba, lehen esan dudan bezala, arazo batzuetan, koska batzuk edo oztopo batzuk izaten dituzten, sarea edo joaten danean, arazoak ematen dituenan teknologia, ba, bateria agortu dela, edo beste zenbait arazoen gatikan, ba, oztopo batzuk sortzen dizkizu eta moztu egiten duzure irakasleak prestatu ekartzen duen lanketa, hori izango zen teknologia ikateak duten koska edo nagusia. Ba, niretzako ikateak erabiltzea garrantzi handia du, ze azkenean gure bizartea horretara bideratuta dago. Orduan, ba, nik uste asko ikasi dezaketela ikateak erabiliz. Bai, ba, generalen zendeiko bintzat laugarren maila bakarrik ikusietela eta bai, osea ikuste gaina ba, maila honetan daren irakasleek osea aditu diela igual ba, gaien edo materiala erabiltzeko garaien, porque askotan igual
zuri jartzen izkizue, ba, hoi, oso ondo, goita bagarren menden gare, hartu ordenagailuk eta hartu gauza ezberdinak, eta oso ondo, igual da zuzu klasen, baina benetan gero, etekin ezakizu bateatzen. Eta orduan, claro, horre uki da gero, ba, bilatzeko gauzak horrela ezin makizu, horiek irabiltzen, pues orduan, ez zuen ezertako balio. Eta ikusten, ba, ikastolan, abai saiatzen diela, eta ba, benetan lehenengo gauzaik erabiltzen jakitea horreza, eta gero, ba, orduan ikasleen aurrean, pues, era ondo erabiltze dituztela. Osa, que berez, bai, hogeita bagarren mendeen, ahi, badakigu ba, bagarela, eta ahi gala, ba, hoi baliabideik sartzen daula ondo joteko dena. Egia esan, jakintza ikastola nahiko modernizatuta edo berrituta dago teknologien aldetikan, edo gaur egun esate baterako ingelesa oso garrantzitsua da eta nahiko garrantzia ematen zaio ikastetxe honetan. Beraz, nik esango nuke gizartean dauden behar berri hoietara, ba, teknologia edo elkarrekintza edo hizkuntza aniztasuna, hizkuntzen aldetikan aniztasuna ematea gizakiengan nahiko aplikatuta edo txertatuta dagoela, hau da kontuan hartzen ari dira hori dena. Bai, nik uste dela ikastola bat nahiko prestatua dagoela horretarako. Esaterako ikateak argimen asko ematen dira, beste ikastoletan ez daren beste ez daren beste gauza. Gela hauek adibidez, mugikorra hauek ez die edozein ikastoletan aurkitzen, hori guztet baietz. Ba, nahi azken horretu egiten zait, ba, bai, liburuk, bai, bakitera bilibarra gaila, baina ez hainbeste, osa, pixkat alde batea ustea, ze azkenen zurik, osa, horzari, ikasle bat ematen ondoen zitezu liburuk, pues, bihurtzea pixkat mekanikoa eta monotonoa, osea, monotonoa, ba, denba guztin, venga, ba, baki, ode, iritsi bartzela klasea, eta, venga, ba, liburua iriki, da, venga, horri hauin, beste hain, da, orduan, ez dituzu gola motibatzen da pixkat ba, kuriosia dea gola kreatibia lantzeko garaien hainbesteko hainbeste ematen o eta horren ba, pixkat bakit ba, kasu batzuten dira bilibarra diela baina iruditzen zait osa oain ematen dan bezala kurtsu honetan asko zer etekin nahondio gateatzen diotzula eta eduki barnatzeko garaien ba, oi, ba, pixka bat ba, liburuk alde batea utzita eta proiektu lantzeako garaien daola, pues, asko hobeto ala. Hombre, nik egia esan, jakintza ikastolan ikasi dut, orain unibertsitatean nago, eta orain praktika jakintzan egiten ari naiz, beraz, beste eskolekin eta ikastetxekin ez dut esperientzia handia izan, baina esango nuke ez dut uste, nik beste ikastetxetan teknologia, beti berdin ezaten ari naiz, baina teknologia hain barneratuta dagoenik, ze ni unibertsitatera joan naiz, eta nire ikateko klasetan, nire ikastetxean jakintzan ikasi dudala esan dakoan, harritu egin dira, esanez, ba, gu besteak baino askoz prestatuagoa gaudela, beraz, niri esan didaten ez edo, teknologia protagonistena edo lehen papera ikastetxe honetan du bestekin konparatu. Ba, ni hemen ikasi dut eta praktikak bai hemen egin ditut, beraz, ez dakit, zer esan hori buruz? Depende ze kasutan baita ez, osea, hainbeste ez, osea, utziko genduen erdizka bezala, osea, gutxitan. Hombre, segurtasuna ematen dizute, niri gustatzen zait irakasleen improvisazioa edo ariketa liburutika, liburuan ez dauden ariketak lantzea, baina niri irakasle bezala uste dut segurtasuna emango zidatela. Nik uste testu liburu batzuk ba, ondo darela, ez? Ariketak eta eraginkorrak direla, baina gero ere bai, adibidez, ulermena lantzeko testu asko dare ez dutela zertarako balio. Osa, nik uste liburu batzuk ez darela ondo gurituak. Bai, liburuak erabili behar die, baina nik uste beste gauza batzuk bai erabiltiko beharko zidera. Pues, oi. Ba, berezo ez du ez da unuzean asko eman, baina hain hemen ikusten dut asko bultzatzen nahi dela hoi proiektu buruz ba, lantzea gauzak eta hola
eta horren alde nau, oso azkenen ondo iritsi zaitela. Hombre, ni badakit proiektu ezberdinak daudela martxan hezkuntzan jartzeko, baina izen horrekin ez dut edo inor ezagutu, ez dut ez da. Ez dut ez dut ez zer esan hori guz. Berez hola esan da hitze, berez ez dugu landu, edo igual aipatu epetuko gendun, baina pentsatzen izango dela bako, gauzen artean konektibidadea otea, ez hitz esan dut bezala igual, baina ezakit. Ba, konzeptu hori ez dut entzun, antzekoak bai, baina konektibismoa orain gozez. Konektibismoa? Ez, eske, podo edo. Adimin haitz, ba, hola, esan zer, ba, justu zer dan, ba, enuke jakingo la esplikatzen. Entzun uste dut ez ez, baina izenaren gatikan, adimenan itzen gatikan, suposatu dezaket zer esan nahi duen edo zein dan bere esan nahia edo. Ba, izan oinarrituko zen, ikasle, nik uste dut, ikasle batek eduki ezberdinen inguruan prestatuta egotea edo ezagutza arlo ezberdinetan espezializatuta egotea edo ba, gai ezberdinen inguruan ezagutzak izatea eta ez zerbaitetan soilik zentratuta egotea. Adimen anintzen. Metodologia aktibak ba hola esatekoa izango zien pentsatzen dut hoi ez dila mekanikok, osea demauzien ba sortarazkizula ba galdera modukok eta hola ba hoi ba pentsarazi eta erantzun ba pixkat irakaslekin bai galdera bat ingo zitzula gero ikasle erantzun edo aktiboa mantendu esate baterako. Landu ez baina da esango nuke ikaslearen parte hartzea lehenengo papera izatea hezkuntzan eta ez irakaslearen papera ikasleen garrantzia oinarrituko zen. Metodologia aktiboa izango die, ba, ariketa ezberdinak, ez, ikasleak aktiboki mantentzen dituela. Ba, hoi, justu gelantan ondo ikusten dela da, pues azkenen iritzi pertsonalak bai ondo daela, baina ezin deula bakarrik lan individuala. Azkenen bakoitzan ideiekin sortu baraukela idei bakar bat. Osa, kooperatibo lantzea, talde modun bezala funtzionatzea. Ez, ba, bengai, ba, hau inbarra da, eta ez, askotan gertatzen bezala, lan bat digaltzen dela, eta lana zatitzen dela, eta gero batek ezakit bestek zein don. Osa, iritsi die, bai, lana kompletau due, baino, bakoitzen egin du bere zati, eta gero azkenen galdetzen badiozu beste galderei buruz, bazakila lan kooperatibo horrekin lortzen edala da, pues iritzi guzti kontutun hartza da dena jakitea talde indon lan eta osea talde lan bat izatea azken finean. Bai, akaskuntza kooperatiboa horretaz hitz egin dugu bat izere ikateko asignatu lan. Bueno, izango zen horien arteko interazioa bezala, osea ezin dugu utzi bat izango emazan grafiko bat batekin egin da, osea, goro biltzuk izan behar ziren, bai, sortu barko zela oreka bat, osea, bai edukik garantzitzu diela, osea, jakintzen behar baino, prozedura baita azkenen, porque eduki horiek lortu nahi duena da berez barneratzea, ez? Eta, klaro, dependen ze prozedura jarraitzen dezun, pues igual ez duzu hori lortzen. Eta, orduan, lortu behar da hiru horien arteko oreka bat, finen, garrantzi hiru hori daukiela. Nik pertsonalki prozedurei emango nieke garrantzi gehiago, zen edukiak beti hor daude, eta azkenean ikasleak eratzen direnekin edo jarrera aktibo bat edo izatea prozedurak egiten die,
Hau da, zuk eduki bat lantzeko garaian, nola lantzeak izaten du garrantzia ikaslea motibatzeko? Edukiak nintzako oso garrantzitsua dira. Jarreraren oin beti da garrantzitsua, baina edukiak dira nintzako garrantzian asko batzaiera. Esateko ba, beti, karo, azkenen guraso izan interesatzen zaie, ba, azkeneko nota, ez? Ba, ematen du, garrantzuna da azterketa, eta karo, azkenen nahi dena garrantzi ematen, ba, nire ume gateago behatzikoa, baina azkenen, karo, hori azterketa bada, eta igual, justu bat urduri jarri elako, edo, eta benetan ez zaio ondo atera, eta karo, ahi gadena bizi hemen ematen den gauza da, azkenen zureen etorkizune nota baten ondorio du, bueno, arabera dijo, bai esamin bat, eusketia den, eta ez nahu oso alde azterketakin, bueno, bai ebalatu barri dela, ez da klaro, emandakoa doidena, baina ez da hainbesteko garrantzi eman gabe, osea, berez da prozesua da, hasian ikusi gara zer dakien eta zer lortu dan. Eta, klaro, dena desberdin egeala, eta batek ateratzeko behatzikoa, ja berez gauza horiek mendatzen zituelako, eta ez da gehiago esforzau aurrera poso bat emateagatik, eta gutxina zekina lortu bali mado behatzikoi, nire ustez ez zien berdinek izan, gusi azkenen bat, saiada landu do guztietan, hoi lortu do, nota bat lortu do. Baina ikusi gara da bai prozesu guztie, nota hoi lortu daneko prozesue. Hombre, azterketak lagungarriak izan daitezke, zen azkenean ikasleak ezagutza, edukien inguruan ezagutza barneratu dituen edo ez baieztatzeko balio dute, baina adin batetikan aurrea uste dut ipini beharko zirela martxan eta ez LH-etikan. Bueno, nik uste gai batzuk azterketak egin behar direla. Jakiteko umen nivela, ez? Baina nik bai uste eta didez, taldelan hartu gitean eta horrela, ba, askotan azterketarik egin gabe ikasle bakoitza ebalatu dezakezula. Azken etxeko lanaz berez zer die, ba, entrenamendua bezala da, ez? Ba, gauza guztetan bezala, ba, esaten duena, bakit guraso beti dela etxeko lanaren alde eta ikasleek ez. Baina, nire uste doi, bakoitza ikusi barauke benetan zeharazua dauzken, eta zen nahi duen lortu dauzako, bai batzutan beharrezko diela, ba, entrenamendu hori etxeko lan horiek, ba, gauzak hobeto menderatzeko daula. Osea, bai, baino besteko kez. beti ez, eta asko ez, baina irakasleak prestatuta duena gelan ez bada amaitu arrazoi ezberdinen gatikan, zerbait behintzat bidaliko nien eta gainera ikastolakoarekin bakarrik ez da nahikoa, etxean ere lanketa bat behar da, gelan landutakoa ez azteko? Bai, baina ez asko.